Arratsaldeon. 2018 hontan 40 urte beteko dire 68ko Sanfermintako gertakari triste haietatik. Urte hurren horren inguruan Sanfermin 78 gogoan herri ekimenak hainbat jarduera prestatu ditu urtean zehar eta gaurko honetan bi jarduerek bat eginen dugu hemen kondestable jauregi honetan. Alde batetik hemen zuen inguruan dagoen argazki erakusketa, memoria argazkiak lekuko, memoria grafika kontra la impunidad, argazki erakusketak, egingo du bat, zeinekin eta memoria bertsoak izeneko bertso saio honekin. Hortarako prest, kanturako prest etorri zaizkigu sei lagun. Hemendik hasita, Aimar Karrika, Julio Soto, Irati Majuelo, Saioa Alkaiza, Sustrai Kolina, eta Eneko Lazkoz. Beraiei emanen dietitza eta beraien hasierako agurrarekin irekiko dugu bertso saioa. Gogoratzen naiz aurra nintzela kontatu zidatenean, zezena soilik etzela hiltzen zezen plaza barrenean. Denbora pasa eta 40 urte joan direnean, ea uzten aldizu egun gaur kondestableenean, memoriaren bertso saioan, bertsorik oroimenean. Historiak ekarri dun oihartzunetik, zein gaur egun ikusten dugun beltzunetik, naiz egun hartaz jakin soilik entzunetik, bersoak egin nahi du itzentasunetik, ekarpentxo bat bere xumetasunetik, ekarpentxo bat bere xumetasunetik. Bizi izan ez ditudan urteen itzala, da min eta borroken mapa bat bezala. Historia tatuatzen zaidanez azalan, mundu hontan pauso bat ibili ala. Historia tatuatzen zaidanez azalan, memoriak gorputzetik abestu dezala. Franko zendu zen baina,
eskuina, grisak ez dira hain gris, talare iguña, zauriak kantuz itxi itzazu iruña, berriz errepikatu ez tadin ipuña. Zauriak kantuz itxi itzazu iruña, ezanztea delako memoriaren muina. Memoria da galtza estu bat, naitare ezin erantzi. Memoria da pendrive hautsi bat, ezin zulora erantzi. Memoria da mailan jarrita, konta zaidazu amatxi. Memoria da zesaten dion, Rodriguezek kabakasi. Ez baita inoiz kasualitate, zer oroituta zerrantzi. Gaur iraganari buruz, behartzela kantu eta hitz, ona bidean kotxean pentsatzen entorren neurriz, ta azkenean arnaz estuka, nastu bainaiz ordutegiz, gaitzerdial ere justizia ni bezain puntuala bali. Altxasiak. Oltzan gauden guziak, 1978 ondotik jaiotakoa gara. Jakin nahi dut zuek nola izan duzuen Sanferminak 1978ko gertakariaren berri. Hirurogeita amaseian Gasteizeko gora bera. Hirurogeita hemezortzian Germanen harri aldera. Barandiaran gero Donostin, hau hori ura ta zera, egun gogorra kontauzidaten guzti guztia batera. Gaurkoan egin behar genuen saioa aitzakizela. Ikusi ditut bideo batzuk
dokumentalak bezela. Irakurri dut argian egin, zen erreportai papela, ta balio izan dit konturatzeko, oso gutxinekiela. Hamazazpi urte ta omenaldia ikusi nuen nik bero. Iruñea behin borrokan zela, dena su dena bero. Taur kantatzea naizetan ikan, ez nuen ordun espero. Behin kantatzera joan nintzen tam, itzuli egin naiz urtero. Rin-rin egin zun telefonoak, tanik erantzun nuen bai. Presen omen zen herriekimenen ekitaldi batzuen zai. Azaldu zidan eriotzarena, plazan zegola odolez blai. Eta sinetxi egin nezake, baina ez nuen sinetxi nahi. Zeo zer jakin nahi duenarek, nun begiratu aski du. Bersolarioi erdi esponja, izatea dagokigu. Iparraldean sortu nintzen ni, izan naiz galeen testigu. Ta polizia zertako gaiden, han ere ongi dakigu. Txikitan aita eta amaren esan ta mutur okerrak, gero haunditut eta kalean ahozko esaldi ederrak. Informazioz bete zaizkigu gure buruko bazterrak, memoriaren alde lanean ari direnei eskerra. Hurbildu Julio eta Irati. Zuentzako, 1978ko Sanferminak iragarri zituen kartela eta aurtengoa ekarri ditut. Mendikan ez dakit batzuk oroituko zarete, bertzeak aurtengoa badakigu, zein den orduko hau tradizionala.
orain lau hamarkada, festa bat itzela, aldarrikatzen ari da dudan papela. Zeinek jakingo zuen pentsatu bestela, zezenak polizia izango zirela. Zezenak polizia izango zirela. Orduan amaitu zen jaia hain iluna, borrokan hil baitzuten batzuen laguna. Aurtengoan agertzen da gau argitasuna, honetan gutxinez da zoriontasuna, honetan gutxinez da zoriontasuna. Eskutan irutze zen ta amalau zango, argazkirik onena naiz ezten izango. Egungoa naiz ezten asko zargiago, gutxienean behintzat elebitan dago, gutxienean behintzat elebitan dago. Euskeraz badagota ez da hori grabe, honetan inguruan dugu nahiko bare. Originala dugu hauxe ala ere, lehenengo kartela zezenik angabe, lehenengo kartela zezenik angabe. Naizta desberdina den gaurko momentua, ez da asko aldatu festen zimentua. Naiz kartela dagoen zezen gabetua, oraindik zezena da epizentrua, oraindik zezena da epizentrua. Zezenekin baitute jaia hain kompleto, horixe behar dute hiria saltzeko. Baina hemengoak gara hiru indarpeto, ta mila modu daude jaia gozatzeko, ta mila modu daude jaia gozatzeko. Gauzak txegi ez dezan betiko antzeko, lurra iraul dezagun aurreko zatzeko,
Ez alda momentua gauzak aldatzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegizkartzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegizkartzeko. Naiz ta sinistu behar den igual mirarian oinarritu beharko genuke egian, ta hau aldatzekotan guk denok agian erraldoi hauen dantza plazaren erdian. Erraldoi hauen dantza plazaren erdian. Saioa eta sustrai. Kuadrillako lagunak zarete. 1900 Bueno, erran bezala kuadrillako lagunak zarete. 1978ko Sanfermietarako kamiseta bat prestatu zenuten, festak askatasunez, zioena. Urtero jantzi izan duzue kamiseta hori Sanfermietako egunen batean. Eta iaz, jantzi zenuten azkenekoz eta komentatzen egon zineten ez ote zen garaia kamiseta erretiratzeko. Sanferminetan zenbat irri eta negar, egon alkoholez lepo edo ajez mehar, joan den urtean geunden nikia eranztear, baina ikusi ze pasa den urtean zehar, inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Talde bortxaketa bat Iruñean ezagun, Altsasuko gaztek zenbat zulo ilun, eta presoak preso nolan behar da jardun, kamisetak tuala dugu sustrai lagun, berriz eginta salgai ipini ditzagun, berriz eginta salgai ipini ditzagun. Ikusirik gailentzen ari den perkala, dagoen giro nasi gaiztota petrala, naizta nerea ezten asmo komertziala, saioa susmoa dut urteak joan ala, beti izango dela oso aktuala, beti izango dela oso aktuala.
izanen da, ta herritarron gaitz, herrian ezpaikabiltz, irri umore alaiz, atxiloketak eta errepresioa maiz. Berriz saldu beharra gaurkotasun usaiz, modaz pasatzen bada asko postuko naiz. Modaz pasatzen bada asko postuko naiz. Baina gure mezua zarmindu ez dedin, igual bersio berri bat behar dugu egin, paparrean idatzi, lehen bezala berdin, askatasun osoan, gozatu San Fermin, tazpian erraldoiak plumiferoekin. Tazpian erraldoiak plumiferoekin. Plumifero ta guzti, bueno egoki behintzat, nik proposamentxo bat oain zuretzat daukat. Kamisetek ez dute arrakasta hainbat, gaurko motibo dira maiz sare sozialak, hobe dugu hashtag bat askatasunarentzat, hobe dugu hashtag bat askatasunantzat. Baina kalea ez da sarearen kalko, argatik nikiekin tematu beharko, mezu bat zabaltzeko aukera delako, bat propio gorde dut asironentzako, ta ea jantzten duen prozesiorako. Ta ea jantzten duen prozesiorako. Kamiseta nahiko motz daukagu jakina, ta zabaldu beharra gure marketina, albornoztan beroki zein soineko fina, tasiron prozesioan ez denez zikina, gukatera beharko diogu esmokina, gukatera beharko diogu esmokina. Eneko eta Aimar, lehen kartelak izan dire, orain peinen pankartak ekarri dizkizuet. Bi urtetan, 1978an eta 2017an, afera politikoak jendartean pilpinean zeuden arazoak agertzen dire.
baino bada alde nabarmen bat. 1978ko pankarta bakar batean ere ez dago euskarazko hitzik. Aldatu da, zorionez. Pankarta hauen balioa zein den ez liteke kalkula. Ni gauza batek asko harritu nau eta zertan disimula. Peinak, txarangak eta pankartak ez da aldatu formula. Ta marrazkiak ere uste dut igualak egin ditula. Anaitasuna mutiko alaiak irakurtzen aldut erraz. Oberen atagero irrintzi idatzi zuten bezperaz. Bekaldean aldiz itzik ez. Arazo bat bazen beraz, izen guziak euskeraz baina, komentarioak erdera. Ordutik ona euskarak salto bat egin dula argi da. Naiz ta oraindik ez duen lortu guk nahi genuken diztira. Euskaraz ia itzik ez da hor. Baina ez kexatu tira, garai hartako Iruñearen ispilu baino ez tira. Batzuentzako ados zen lehen, batzuentzat gaur da balen. Batzuk tira ala erderazta, bestek euskerari dalen. Gure hizkuntza gaur naiz ez egon saltoka kalerik kalen. Iruña ere pixkat aurrera, joana zaigun seinale.
Ta ala bedi beste lalferrik pasako baita denbora. Alere aimar ni ez naukazu nahi nuken bezain gustora. Naizta euskera goruntza joan, hemen saltotik saltora. Orain falta du salto egitea, oi alzatitik ahora. Nere ustez ere ez dauzkagu behar ditugun brilloak, gure miari dagozkizkio pasatzea zepilloak. Baina peña nola da euskeraz, horra nere estiloak. Mozkor kuadrilla izan daiteke, edo txaranga filoa. Orain etzazuzuk erabaki, oitxura denak austea, ola asita gertaliteke ez ere zean jaustea. Peinak ez dauka tradukziorik, hori da nere ustea. Ta baldin badure bostaxola, nahiago ola ustea. Pankarta hauetan ikus daiteke urteotako karrera. Euskara ere hurbildu dela hiritarraren larrera. Guri eskerrak ez du egingo behar baigo erak txarrera. Beraz segizazu emintzatzen egin dezagun aurrera. Sustrai eta Irati Hurbildu. Badakigu lortzen diren gauzak ez direla betiko izaten. Trantsizio garaian, 1967-tik 1980ra, Iruñako udaletxean jaiegunetan ikurrina zintzilikatua izan zen. Lehendabiziko aldiz 1977an. Orduko udal taldeak aho batez onartua. Badakigu azken urteetan ikurrinari dagokionean ze istilu, ze isun izan diren. Horregatik diot lortzen dena ez dela betirako izaten. Askatasuna beti lortzear, taldi berean galtzear, ez aldizkigu
eman milaka, borroka gogor zein ehar. Lehen ikurriña jarri ziteken, balkoian jaietan zehar. Ta orain berriz jarriko bada, Urkullu ekarri behar. Urkullu ekarri behar baldin bada, hau da hau involuzioa. Euskerarekin ikurriñekin daukate obsesioa. Baina ez dugu ilusioa galdu, badaukagu akzioa. Galdu ez duguna hiri honetan askatasun desioa. Altura huetan enaiz hasiko, desioak arrazoitzen, baina banderek ez ote dute identitate bat doitzen. Ikurriñake ez digu ezer, ez edertzen ta ez loitzen, baina espainola horri ikusteaz ez algara ari oitzen. Espainola hor dago hain finko, zuzen eta hain seguru. Naiz eta batzuk eusten dioten, guk zalantzak baditugu. Naiz ikurriñek gu ez babestu, hortxe ditugu inguru. Ze debekatzen diguten hori, guk beti maite baitugu. Ana Beltranek ezin du esan, ez egun onta ez gabon. Esparzak berriz ez dio egiten ikurriñari jaramon. Eta gu berriz erdi oitzear, itxaron beti itxaron. Baina besteek ongi dakite, guda zelaian nundago. Gudu zelaiko marra gorria, daukate horren argia. Ikurriña eta euskera eta denari zanez fobia. Ala ere guk aukera dugu, ta aldatzeko handia. Euskeraz eta
Idatzi behar dugu gure historia. Naiz ez nuke nahi nik bestelako estatuak imitatu. Alegintzen naiz kanpotik inork ez nazan intimidatu. Bai ikurriña buelta dadila eta zorzarrak kitatu. Baina ez dadila iparraldeko folklorea bilakatu. Turismoarekin folklorea da, euskara orain dena han, gure izateak barne bilduta, baititu mila kontraesan. Ez dezatela zer egin behar, etan gunorgaren esan, ikurriñakin edota gabe jakin dezagun norri zan. Julio eta saioa. Mila bederatzireun eta irurogeita mezortziko uztailaren zortzia da, gaur. Eta zuebiak estatu batutatik etorri zareten giriak. Zezen plazan zaudete une honetan, zezenketa bukatu da, polizia sartu da, hasi dira liskarrak, eta zuek ez duzue gertatzen ari dena, ulertzen. Giro aspergarria zen lehen zegoena, zezenen bueltakoa eta ondorena, orain ze jaleoa eta ze desordena, nik uste orain hasten zaigula onena, nik uste orain hasten zaigula onena. Nekien euskaldunak zirela basati, ritual hau zer ote bueno batek daki, baino integratuta hemen dagon bati, guazen plaza erdira, let's go to the party. Guazen plaza erdira, let's go to the party. Nik uste hemen gelditu beharko garena, gozatzeko oraintxe delako orena, begira ze pistola agentearena, ze ongi egiten duen poliziarena,
Ze ongi egiten duen poliziarena. Zeinen antzez leunak ta plazak ze luxu, baina aibala balak entzun aldituzu. Aluzinatzen nabil, Julio erdi izu, sangriari zeo zer bota aldiozu, sangriari zeo zer bota aldiozu. Aseran pentsatzen nun, aze fantasia, bizitza planoa hontan gure oasia, aseran ze parreak eta ze grazia, baino jadanik nago beldurtzen hasia, baina jadanik nago beldurtzen hasia. Zenbait oiu airera ta 11 bala, baina turista beti bizitzen da ala. Ta emozio fuerteak bidaia mundiala, sentitu albaitzara bertakok bezala, sentitu albaitzara bertakok bezala. Balak marka bat uzten dute oletan, ara bat garrasika eta odoletan, naizta uste genuen zeudela brometan, obedugu ez egon antzerki honetan, obedugu ez egon antzerki honeta. Gu ez geuden antzerki saiontarako prest, baino bala markakin noa etxera kontent. Eta galdetu ezkero, inoiz baten batek, erantzun behar diot, it was a crazy fest. Erantzun behar diot, it was a crazy fest. Irati eta Eneko. Irati eta Eneko zuen semea, oi bezala zezenetara joan da lagunekin. Kalean gertatzen ari diren istiluak zuen etxeko balkoitik ikusten ari zarete. Pilotakadak aditzen dituzue, tiroak, oiuak, irratian ere aditu duzue hildako bat, omen dagoela. Eta zuen semea oraindik ez da, etxera llegatu. Thank you.
Alako baten gerra bihurtu da lehenago zena jai. Gazteak daude alde batean, poliziak bestean zai. Hilda erori dena gurea denik ez dut pentsatu nahi. Ez dakit nola zauden zu baina ni ez nago oso lasai. Ez dagoenez zezen gabeko Iruña ontan festarik horren alaita juergan gogotan bera dugu alde eginik. Baina Mikel etxean ez dago, ez da hemen ez oraindik, bera izan zitekela eneko nago sinetxi ezinik. Momentuz ez da ezer ziurrik, ta ideia hoiek akabo. Pentsa ezazu etxean dela, berandu baino lehenago. Naiz ezagutzen dudan pixka bat eta jarriko zen bravo. Barrikadaren lehen lerroan dagola segurunago. Ni ere horren seguru nago, altxa dela haien kontra. Gure semeak ez baitaki, hortxe ez egitenan borroka. Baina porrak entzuten ditutzta, tirokan goma pilota. Espero dut berazkar joatea eta etxera egitea ospa. Ala nahi dugu baina denbora ez da igaroko bela. Gaurko eguna izan liteke bukatzen ez den nobela. Zu sinistuna zara ta piztu San Fermini bikandela.
Eta uste dut niere rezatzen orain hasiko naizela. San Ferminek ontan babestuko albalio bizia, begira entzierro olekin eraikin dute esia. Borroka hau haunditzen doatan badu bere garrantzia, ez dugu ez errez aztuko uzai honetan zortzia. Sustrai eta Aimar. Erizainak zarete. Hasi dire ospitalera zaurituak iristen. Bala zauritutakoren bat, pilotakadak jaso dituzten mordoxka, eta polizia zaurituren bat ere, tartean. Batzuek odolez blai, besteek dena min, samina naizta biur, litekeen sumin. Ez algabiltza Aimar, biok naita ezin, gaurrantza gure alde, etzegon San Fermin. Estutu hortzak eta alduzuna egi. San Ferminen kapote hau dugu saiestu, nola liteke festa hainbat aldrebestu. Bata bestean atzetik zaizkigu aurkeztu, naiz eta biok hortzak izan estu-estu. Lau esku egun ontan, ez tiraski esku. Olako erauntzirik, enuen espero, idatzi beharko dugu, igual goian bego. Polizi bat dakarte, odolduta edo, sargento bat atzetik, kon ese primero. Larri daudenak lenik, gerokoak gero.
Lehen neskak etzeukan, itxura txukuna, bigarren mutikoak, zetanta erresuma, nork izango otezun erantzun kizuna. Polizi jaunak soilik zauritan belauna, eta bera da gehien kejatu zaiguna. Dena denean tiro ta pelota akada, bizitza igarotzen da filmen gisara. Eskuekin zer egin, nik ez dakit jada, ze gaur eriotzaren esklabuak gara. Eta zapi gorria odolezkoa da. Manta xuria ere gorriz da edatzen, kamiseta txuritan ari naiz flipatzen. Nere bokazioak nau hemen gidatzen, hartatu beharrekin enaiz deskuidatzen. Baina ez ditut denak berdin begiratzen. Hurbildu, Julio. Julio, urte haunitz dire, memoria historikoaren alde lanean jardunzarena. Egia, justizia eta ordaina lortzearen eta gertatu zirenak ezerezian ez gelditzeko helburuak izan dituzu ardatz. Azken 10 urteotan ordea politikarien edo politikari batzuen ahotan hasi zara memoria historikoa aditzen. Zer pentsatua eman dizurrek? Memoria ez alda, osoan ustela, gaur egunean modan balego bezela.
baina azten zaie sarri dena dela. Bide ertzak oraindik bete eta daudela. Naiza guztiak ongi etorriak diren, gaurrez gaude hain ongi, ta geunden gaizki len. Naiz memoria hitza aipatzen den gehien, ez dakit bihotzetik ateratzen zaie. Naiz batzuok daukagun samin bat barrendik, politika da joku orain zein lehendik, ta zer espero leike justiziaren gandik, herri hontan bi egi badaude oraindik. Saioa Irati eta Aimar hurbildu. Iruñako hiru eskultura edo oroitarri zarete. Zu saioa, Carlos hirugarrenean zauden entzierroa irudikatzen duena zara. Irati, zezen plaza inguruan dagon Hemingwayen omenezkoa. Eta zu Aimar, Orreaga kalean dagoen Germanen oroitarria. Gauean, jende guzia erretiratzen denean, hitz egiteko aukera izaten duzue. Jai hauetan kaleak dauzkagu gainezka, ta gu ibiltzen gara hortatik ieska. Nik benetan maite dut hemengo fiesta, zezenak flamenkoa ta gero siesta. Nik dauzkat amar gizon zezenen egarriz, testosterona utxa nabila larriz, unero damutzen naiz sarri beinta berriz, debekatuko nintzen posiblea bali.
ali. Ni burnizkoa nintzen, baina kendurri rau. Gero brontzezkoa jarri, normala alda hau. Bostaldiz kendu naute, nor ez iruta ez lau. Baina zuek ez bezelaxe, herriak jarri na. Literatoa naizenez daukat aitzakia. Maite dut tendidoan hartzea eguzkia, tagiriek nirekin dute argazkia. Aspertzen ari naizta ekarri whiskia. Ekainak 28 batzuen apetaz, hortzadarran bandera nigan ipinilatz. Gizonak orduan bai maite nitun erraz, orduan baino ez nintzen arro egonita. Lehen herritar festa zen ta herriak egina, orain dena da giri bertakoak mina. Hemingway zuregatik da dena jakina, hobe entzierro baten sartu izan bazina. Hiri honi ekarri nion nik argia, jakina gurtu behar da hemen txegiria. Igual kontatuko dut zure historia, baina asmatuko dut Neronen egia. Giri whisky zale bat estatua kaput, eta masakre baten ordaina duzuzuk. Inoiz bozketa eginez gurea musutruk, festak debekatzeko botoa emanen du. Ni balorez aberats zuek nahiko txiro, saioaren gainera biaur jetxita igo. Hemingwayren aldean ez da aski giro, ni bisitatzen haute uztailak 8. Eneko eta Julio.
Diputatuen kongresuan, talde politiko desberdinek Espainiako gobernuari, 1978ko Sanferminetako gertakarien inguruko txostena publiko egitea eskatu zioten. Eta honen erantzuna izan zen horrelako txostenik etzegoela. Zuek biak, barne ministeritzako artxiboetan bekadun zabiltzate. Gauza unitz aurkitu daiteke artxibo hartan, baino garbi utzi dizuete. 1978ko Sanferminetako txostena agertzen bada, desagerrarazi behar da. Desagerraraztea hori da ordena, orain 40 urte gertatu zen dena. Beraz bila ez astea genuke onena, nola, ta ez desagerrarazi agertzen ez dena, eta ez desagerrarazi agertzen ez dena. Plaza kanpo horretan izan zen tiroa, uz dezagun pakean aze latigoa, baina arakatzeko dagon artxiboa, sartu zait inoiz baina gogo haundigoa, sartu zait inoiz baina gogo haundigoa. Kontakizunak ditu 11 aurpegi, baten gezurra beti bestearen egi. Aurkitu nahi baduzu orain bertan segi, jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Artxibo ate hontan aze ustel aize, bihurtzen ari baita gezur baten leize. Sartuko ez bagina barrura berrize, ez algara bihurtzen gu ere konplize, ez algara bihurtzen gu ere konplize.
Konplize izateko arriskua daukagu, eta bestela hartu behar digute kargu. Laban honek bialdetan alde zorrotza du, kondenatu bakarrak izango gara gu. Kondenatu bakarrak izango gara gu. Ai hartuko bagenu eskutan papela, igual kondenatuko eingo gaituztela. Kontzientziak diosta zuri ez bezela, arrisku hori hartu behar genukela. Arrisku hori hartu behar genukela. Etzaizunez gustatzen jokatzea faltsu, bila hasi beharra barruan daukazu. Nik lagunduko dizut zuri eginez kasu, baina gero marroia zer horrek jantzazu. Baina gero marroia zer horrek jantzazu. Ahoa bete zaizu zuri orain lorez, lagunduko nauzula zein era dotorez. Baino egin nahi duzu postutxoak gordez, erabaki ezazu edo bai edo ez. Erabaki ezazu edo bai edo ez. Eske egin nahi ditut bi gauzak batera, ni ona etortzen naiz eguna sartzera, ta etxera joateko ordua hauxe da, bihar esango dizut banoa etxera. Bihar esango dizut banoa etxera. Jadanik erantzuna oso argia da, bakarrik sartuko naiz artxiboetara. Beste langile askori gertatu gixara, artxiboen artean ustelduko zara. Artxiboen artean ustelduko zara. Bueno, saioari bukaera ematen hasiko gara. Altxa sustrai saioa Irati eta Aimar. Eta puntuka zuena da, txanda. Iruroita hemezortzi horren inguruan, horren inguruan. Askok eriotza baitzeukaten buruan. Bidali naizuten ta orain da zeruan. Jendea ez lokartzeko zebilen guduan. Batzuk gazteagoak zineten orduan. Batzuk gazteagoak zineten orduan. Eta ordutik hor
ezberdin jaietan, zezberdin jaietan. Hortxe ibiltzen gara, lauok hortxe bertan. Naiz nekea iragarri haien bisaietan. Lehen rokero ta orain toki lasaietan. Lehenago txosnan eta oain berriz parketan. Lehenago txosnan eta oain berriz parketan. Ta ibiltzen alzarete zuek zezen plazan, zuek zezen plazan. Peñarekin joan naiz, naiz plaza ez jasan. Tara iritsi zinen bilintzi balantzan. Ez ni ez naiz mugitzen torturaren martxan. Hortxe ibiltzen zara erraldoien gixan. Hortxe ibiltzen zara erraldoien gixan. Nere ankartean han, etzen inor sartzen, etzen inor sartzen. Guk gai hori ez dugu mikro aurrean jartzen. Ez dut ulertu edo ez naiz enteratzen. Zu zer zara txala edo zara zezen. Egia erran nien naiz deustaz gogoratzen. Egia erranien aiz deustaz gogoratzen. San Ferminak datozen egun bako txeko, egun bako txeko. Pistola bat nahi dut nik giriak hiltzeko. Festa prestatzen dugu urtero kompleto. Nila da pres-pres nago zapia lotzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nabarrerian biziz gorroto dut dena, gorroto dut dena. Hortatik urruntzean daukazu onena. Ni naiz kanguroen gixan saltokari dena. Nolako esker txarra ansoa indarrena. Suspendituta ere ez da nere pena. Suspendituta ere ez da nere pena. Kanguro gisa duzu aurtengoan lana, aurtengoan lana. Bestela besten gisan utzizazu ama. Nik ordaintzen aldizut ordua amarna. Aurrari emanen diot sustrai patxarana. Beti ondokoari pasatu azama. Beti ondokoari pasatu azama. Aurrarekin atera zaitezke festara, zaitezke festara. Ta zer zure antzekoa ateratzen bada. Igual animatuko zaigu bertxotara. Poteoan ibiltzeko hortxe din bidan ba. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Kontuak kontu hortan hau utzi beharko, hau utzi beharko. Bertxo gehiegi bota baititugu gaurko. Gehiago baditugu bai baina biharko. Lasai ez asko falta San Ferminerako. Ta eman lasai izenak haurtzaindegirako. Ta eman lasai izenak haurtzaindegirako.
Bueno, ba, hauxe izan da gaurkoa, beraien agurrekin emanen diogu gure berso saioari bukaera. Gero hor paperean dituzuen bertso xorta hori ere kantatuko dugu, baino antzintik ere antolakuntzatiko hartxo bat emanen digute, orduan lehendabizi bertsolariak eta gero ondokoak. Eskerrik asko entzule zuri, bean eune eta piku, balkoi ederra goikaldean ere, entzule finak baditu. Eta amalauzuta behoiek ez tadin ezer mugitu. Bertxotarako leku ederra dela zeinez iruditu, baina nahiago aitzaki honek batu beharrez pagintu. Naiz eta hemen josi eta han ebaki, saioa piztu behar zela erabaki. Bersolariak ere askotan ez daki, kolorea ematen egun ilun bati. Kolorea ematen egun ilun bati. Zenbat kontu hain ilun eta izkutuko, oio azala daukat nik entzun orduko. Ordutik bizi izan da amarnaka luto, naizta garai hartan txe ez ginen lekuko, lekuko hartzeari ezin eginuko, lekuko hartzeari ezin eginuko. Zuri beltzeko irudiari kolore pixka jarria, uztartu nahian irudimena poza eta aldarria, poza eta aldarria. Garai bateko historia ez tadin izan historio berria, mugitu behar gerria, sortzen ta mesten segi dezagun nahi ez luketen herria, nahi ez luketen herria. Memoria daukanak geroaren leman, ez dauzka izen utzat Angel edo German. Berriz elkartu arte karrikan tabernan, negu hotzean edo udako galernan. Berriz elkartu arte karrikan tabernan, gure partez Germani
goraintziak eman. Bere pixua du iraganak, geroaren edukian, gu jaio gabe geunden talare, etzauzkagu urrutian. Zulasai Herman, hemen gaudenak, sartuagatik lurpian, zure aipamenak izango dira, beste 40 urtean. Bihartziki. Lehenengoa, eskerrak bihotz-bihotzez emandako saio ederra honengatik, benetan. Bigarrena, datorren astelenean, maiatzak 28an, Fermin Valencia eta Kortxea Saberbatzak hemen izango direla, memoriaren ahotsak izendatu duten saioa edo emanaldia eskaintzeko gaur bezala, ordu berberan, Arratsaldeko 7etan. Eta erakusketa, hilearen 31 arte izango denez, ba, pasatu ahotsa hor barna, ba, alden jende gehiena ikus dezan hemen dauden argazkiaren lekuko. Bueno, ba, aipatu bezala, Eneko Fernandezek idatzitako bertsoak kantatzen emanen diogu bukaera saio honi, eskerrik asko hurbiltzeagatik eta ongi segi. La la ra ra la ra la ra la la ra ra.